Amalurra guretzea da, Laudato Zik gogorarazten digu, lurra opari bat da, ez dugu sortu, baina zaindu dezakegu. Zer ematen digu amalurrak? Aire garbia arnazteko, ura garbia edateko, janaria, bizia eta edertasuna. Basoak ematen dizkigu arnaza, itsasoak biziak eta lurra gure etorkizuna. Baina zer ematen diogu guk, batzuetan kutsadura hondakinak eta kaltea. Zuhaitzak moztu ura zikindu eta ahaztu egiten dugu ez dela gurea bakarrik, baina gure esku dago. Gauzak aldatu ditzakegu. Eguneroko keinu txikiek mundua aldatzen dute. Paper bat jasotzea, kontsumo gutxiago, bakea eta maitasuna naturarekin. Laudato Si gomendioa da, gure etxea zaindu, gure bihotza bezala. Amalurra ez da gurea, guk zaindu behar dugun oparia da. Eta txikia izan arren, gure ekintzek mundua alda dezakete. Guretzak eta etorkizunerako belaunaldientzat. Zaindu amalurra gure etxea da, maitatu, babestu eta eskertu.